Malerrekan kokatua dagoen Urroz herrian gaude hain zuzen ere. Agian ezaguna egingo zaizue, hurbilean dagoelako eta bertakoa delako Leurtzako urtegia. Herri txikia da, baina bizirik dagoena. Eta gaur kontan bere herritarrekin mintzatu eta bertako kaletatik barrena ibiliko gara. Jaione Arizagirekin topatu gara Urrozeko plazan. Kaixo Jaione, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, konta duzu Jaione, zu bertakoa zara edo ona bizitzera etorria? Ez, hemen bertakoa, hemen jaioa, bai. Eta urte hauetan, konta iguzu, herria nola ikusi duzu? Nolakoa da Urroz herria? Urroz herria, bueno, herri txikia, eta herri txikia izateko nik uste nahiko animatua. Beste herri txikitan bezala azar bastante daude, mino gaztek ere nik uste bagaela kuadrilla eta jende animatua. Herri txikia izateko, ongi, eta aurrak ere badaude, jaiotzen nahi dire bai. Orden, erten alda zure haurtzaroan aur kuadrilla politazio detela herrian? Bai, eta gu gainera hori haurtzaroan hemen aur bastante zarterakun gero kuadrilla ere herrikoa dugu, eta gainera ikusten da heldu diren aurrak ere itxura badu benpin, beraien kuadrilla ezan entela herrikoa, oza, ez dutela muitu barko bertze herri batera kuadrilla bila. Herria lare pixka kikia dela erran daiteke ez dela. Bertan eskola dago edo bertze herri batera ganbarri izan zarete eskolara? Ez, aspaldi itxi zuten, gure Donestore beten ginen, eta hori aurrak autobus hartzen temen, eta Donestore beten ere. Eta ze hori itzapen baduzu eskolara bertze herri batera gatekoa? Zuek elkartzen zineten eskolan ere herrikoak edo eskolan bertan bertze herritakoekin iten zinuten kuadrilla? Ez da, nik uste dut, bai, herriko kintakuk igual bai elkarteko joera zan dugula, minio bertze herritakoekin nire bai. Eta ere igual bai, oroitzapen haute bar, komedorin eta gola, bai juntatzen ginela herrika. Orduan, bueno, nahiz eta bertze lagunekin tratu ere ezan, herrikukin igual gehiago bai. Pixko testuago edo? Bai, nik uste bai. Eta gaur egun, aurroietatik ja gaztetu zatela, haundiz gelditzu zate herrian edo gehiengoa atera inda? Bueno, gelditzu, baina nik ez da hemen gelditzuko nahizen ere, bineo. Nik uste badagoela gelditzeko tendentzia hori. Bueno, gumi oztarrago direnak, badire kuadrilla bat gelditu direnak eta familia egiten nahi direnak. Eta guainik gazte gara, guainik ez dagoela errateko hau gelditu dago ez, baten bat, igual, bineo, momentu menpin. Orden oinik ere zenbideak zehazteke daudela errango zenun. Herrian lana bilatzeko erreixa alda? Herrien bertan? Ez, herrien bertan ez dago deus, hemen tienda dago eta ostatua, jabe berana da, eta ez. Ez dago lantegirik, ez fabrikarik herrian bertan, ez da? Ez, bueno, dago badire gazte pare bat gelditu direna, igual etxeko granjan eta hola, oza, etxeko lantan, minio bertzuela ez. Kanpo lanerate bar bazu urrozen ez dago. Orduan Urrozen bizitzeko kotxea iaia beharrezkoa da, ez dela? Bai, beharrezkoa. Eta zure kasuan, kanpora joan zara lan egitera oso urruti edo inguruan saiatu zara mugitzen? Ez, momentun ingurun ez. Arrautu izan dutenetan, joan den urtin, ikasketak akituta joan den urtin Iruñen haitu nintzen lanin, eta pasatu den urte honetan kanpoan egonez, ez, ingurun lanik ez dut izan du, guainik ez. Eta pixkat zuen kuadrillan eta inguruan begira, gelditu direnak edo gelditzeko intentzioa dutenek, errex aldaukate Urrozen bizitzeko, hau da, etxeak merke daude, alokatzeko aukera dago? Alokatzeko aukerik ez. Hemen etxe handi diren eta familiko etxik eta hola, jendia moldatzen da, edo baserria konpondu, edo bertzela, ez da, etxen bertan sabailin edo bertze solairu batin bizitza egiteko. Alokatzeko ez, bizitzeko gu kanpoko jendintza toki handirik ez dago, etxe berri egiteko tokirik ez dago dagoz, gu bizitzeko nik uste tokia badela. Eta kanpotik urruztera bizitzera hau nitzetorri aldire? Kanpotik, Urrozko bikoteak denak, bai, hain errandizuten gaztoiek seme alaba batxuztenak, bai. Kanpoko bikoterik, biek kanpoko direnak edo persona bat independiente Urrozera torri, ez hori ez. Herri irekia dela errango zenuke Urroz? Ez dakit, bai. Herri txiki bada ere, bai, ez dakit. Zuen artean bederen haunitzarre mantzen zatela errango zenuke? Kanpoko jendikin? Herrikoen artean, Zarragokoak, Gazteagokoak. Bai.
bai, zaharra gazti, gaurrak denak elkarrekin, bai. Orduan, erten alda, herri osoa kuadrilla bat osatzen duzuela? Bai, bueno, ez dakit kuadrilla bat, baina bai, elkarrekin ibiltzeko problemik ez dagoela eta bai, tokatzen den azkenin, notekioketan, bai. Egunean zehar, astean zehar, egunetan, atxaldetan edo elkartzeko ohitura duzue? Astez ez, bueno, gu gaztez ez, bakotxe bere matxera ematen du lanekoa, eta elkartzekoa kanpun bai, plazara torri eta gurasoak aurrak edo norbait zaharrago baldin badago, eta hola, elkartzeko bai. Eta asteburutan ere bai, baduzu ostatura joateko ohitura edo nola antolatzen zarete? Pues bai, hortzilero beti iten da afaria ostatun, eta orduan gaztiz joaten dena. Eta gero larun batin ere, bai, oitxuro dugu larun baten oal gehiago kanpora joateko, afaltzera edo zerbait, gauz handirik ezin baitain, eta igandetan ere hemen biltzen gara, igande atxaletan udan batez ere, kuadrien dia. Leurtza hurbil duzue, orduan bertara joateko ere ohitura handia edukiko duzu ez dela? Bai, hori da, hona iten duliken, arata, bai. Eta turista handiz pasten aldire herritik udan? Enbalzetara joateko bai, haunitz. Udan hona egiten duliken, abuztun, astez ere bai, eta asteburutan bai, jende haunitz. Orduan nabaritzen da ez, horren bueltan turismoa eta badabilela goitita behiti? Bai, guk nabaitzen dugula hemen da kotxik pasatzen, berez dolarrin turista haunitz ez da zaten. Kotxin gotxita betien balzetara, eta gero balzetan bai. Orduan herrian bertan gutxi gelditzen dire? Bai, nik uste, etxerruala eta badire, eta jendia tortzen da, hola, herrira, precisamente herrira torri. Eta herrian ze jai ospatzen dituzue urtean zehar? Pues, hola, principalenak inauterik, normalin inauteri ofizialan bueltan ibiltzen direna, ez dago data zehatzik, orduan aste baldin dago egun fetxan bertan. Eta gero San Miguelak, bestak, iraia bukaeran. Eta azkeneko urteoketan zandu da jo ere bai, kaina ingurun beste besta bat iteko, launta batin, azkariain, eta gero bertsolari eta musika, egun bateko bestazatzen da. Hoi bertsoen bueltan sortutako eguna da edo zerbait berezia? Ez, hori berez, omenaldi gisa sortu zen, Behitoreno zenari omenaldi bat zitzaion, eta horren bueltan hasiten, eta gero urtero, eskusa difentik indo, ja eskusa gabe, hori. Eta inauteriak herri txiki hauetan berezitasun handi zuten ez herritik herrira. Konta eguzu pixka, ze ohitura duzu eta nola antolatzen zarete inauterietan? Pues inauterietan, banatzen gara bitan, herria eta baserria. Herrin gelitzen dira aurrak eta gazti joaten gara baserretara. Eta otxura da etxez-etxe ibiltzea, etxetan sartzen gara, musikan ematen dugu, eta jatera ematen digute. Eta orduan, aurrak ibiltzen dira etxez-etxe oinez, eta gu traktorien karron montatzen gara, eta ibiltzen gara baserriz baserri. Eta egun bakarrekoak izaten dire inautiak edo egun gehiago edukitzen zuten? Ez, berez hortilen afari izaten da, eta gero ja launteko eguna, eta jazta gero egandin ja ez da eustaten. Egun bateko edo egun terdikoa bai. Herrian gaude momentu hauetan, baina baserri eta auzo handiz daude herritik kanpo? Baserri bai, auzorik ez, baserri sueltu daude, bai, bastante. Nuke jakin edatzen bat, baina bai. Eta inauterietan oraindik ere etxe gehienak eta baserri gehienak edekitzen duzte edo gero eta gutxiago? Ez dakit, baina giretzen digute, bai. Egun guzti biten gara, bai, seinale baina gatik irekitzen dizkibutela, bai. Horren alde hortatik ez duzu kexeik ez dela? Ez du, eskerteko berterik. Eta herriko bestetan berriz, nola antolatzen zatez, zenbat egun irauten dute herriko bestek? Normalin 4 egun zaten dire, eta, segun San Miguel egunen nola tokatzen den, eta bertzela, saiatzen gara, ortegunin hasi eta igandien hankitzen. Azkeneko urteoketan benpi nola indugu. Orteguna afaria eta oraiten da, eta hor ja herriko bakarrik. Eta hortilin, segun San Miguel egunen nola tokatzen den, baldin bada San Miguel eguna, hori eta bertzela betetzen da urtiokukin, edo mutxapeketakin, edo hola. Eta launtin, azkeneko urteoketan egiten da herri bazkaria. Normali lehenago egiten zen astez, azkeneko urteoketan launtakin. Eta gero egandia, ezkola postua, eta txaldin zerbait aurrantzat, edo musik egitaldin bat, aurrekustin mexikanak, eta hola, eta jazta lau egun nahi. Herri kirolendako eta ohitura hundi aldago herri honetan? Lehenago aspaldi egiten ziren, herrikuk, baserrikun kontra eta egiten ziren, azkeneko urtetan ez, azkeneko urtean nintzirela, eta, ez dakit, oitxura hundi ez dago, bai, animatzen gara egiten dugu, bai. Herriko bestetan normalean bertzargietatik ere jende hunditz hurbiltzen da, edo ez dire data honenak? Ez dakit data den, dozer den, ez. Hola, familia eta hola egual egunez bai, edo parientik urroz dituztenak, ez.
Orduan, festa oso herrikoiak direla errango zenuke. Bai, guta, jazta, lagun gu bueltaka. Urrozen zerbait hobetu beharko bazenu, edo zerbait gehitu herriari, zer izango zen? Ez dakit, igual zerbitzu, gehiago, bueno, eske hain herritik ez zantare ez dakit zerbitzu guain tiendare badugu, eta ostatu ere bai. Ez dakit. Hori berria da zuendako? Bai, ostatu ezatea ez mino tienda bai, tienda konfinamentu nirek izen. Ara. Bai, eta hori positiboa. Eta bertera ez dakit, herriko jendia gelditzea, eta hori, bueno, momentu hori ematen du baiet, hortan segitu. Gazten artean solasten den gai bat da, ea herrian geldituko zareten, ez, apostu egingo duzuen? Bai, solasten da, bainik ere ez dakit. Batzuk argi gote bertik, baina ez dakit ez, solasten da, baina ez dakit, bainik. Eta zure kasuan Jaione, gustatuko zitzaizun etorkizun batean Urrozen bizitzea? Bai, honit, bai. Bueno, momentun, toki diferentan bizitzen baldin naiz ere, pixkotatetzeko, bai, gero etorkizun batin Urrozen bizitzea, bai, gustatuko ziten, honit. Plazer bat izan da zurekin mintzatzea, mila esker zure herriko ikuspuntu erakusteagatik, eta bertze bat arte. Aizu, esker mila. Gero arte, Jaione. Eta Imanol Juanenarekin gaude, Urrozeko zinegotzia dena. Jepa, egunon, zer moduz, Imanol? Egunon, ongi. Bueno, konta iguz, Imanol, non dago kokatua Urroz herria? Doneztetiken 6 kilometrora, bastan ondon. Nafarroako iparraldean dago zehazki, ezta? Bai. Eta zema biztanle ditu Urrozek? Enpadronatu geunta 85 edola inguru dago da. Bizitzen pixko gutxizio. Beti izan da halakoa bere biztanle kopurua edo azken urteetan jeitsi egin da? Aspaldizko nik uste nahiko berdintzu dagoela. Azken aldin aurte esentia jo da eta nahiko mantentzen nahiko ongi bai. Eta ze zerbitzu daude Urroz herrian? Oin arte zagoen ostatu bat, eta bain COVID asunto honekin eta tienda bat ere ideki da, eta nahiko ongi funtzionatzen du, jendia konten dago. Pero bueno, kasa ruralak eta baiek ere bai. Kasa rural bat behintzat bai, bi kasa rural uste dela. Eta gero baldago hemen inongo fabrika, industria edo nekazalgunerik? Urrozen ez dago industriarik deuz, Donezteben zerbait, baina gutxi, hemendik jendia kasi dena, joaten da edo berako industrialdera, edo batzuk Irunera, baina hemen Urrozen ez dago deuz eta Donezteben ere gutxi. Eta badago herrian nekazaritzatik edo abeltzaintzatik bizi denik? Herrian hori bai. Abeltzaintzatik bizi nire bai, eta bizi gara desente bai, bizi gara esneko behiakin, zerri granja bat ere badago, araiko behiak ere bai. Orduan, zentzu hortan, erran daiteke mantentzen dela pixkat naturarekin eta bauden lanak? Bai, hemen baserri askotan badago, igual kanpotik bizi indi ere bai, baina batzu behiak, zaldiak, ardiak, bere lurra mantentzeko, eta hortik aparte gero bizi garenak bertatik ere bai. Bertatik bizi zaretenak, ikuste duzu gaztea, baino ingurukoak gazteak dira edo heldu xamarrak? Bueno, bain dela 10 urte baziren bastante gehiago, jubilatu dira asko, oain gelditu gara gaztigu, bertze granja batean badago jende gaztia, oain gelditzen gara batzuk. Azken aldin hemen Urrozen eta ingurunera jende gazte desente gide gelditzen baserretik lan egiten bai. Eta postu erreixal da nekazaritzatik bizitzearena? Bueno, sakrifikatu xamarra, hori badakigu denak, esekentzi hori du, hemen ez da iganderik, baina bueno, oain gauzak ari dire modernizatzen, terreizten du lana itxeko manera, eta ni uste horrengatik ide jende gehiago animatzen oain gelditzera. Zure kasuan, zergatik erabaki zenuen nekazaritzatik bizitzea eta postu hori egitea? Gu azteko bian nahi gaude, orduan aldugu errexago libre hartu eta gauza horiek, eta aparte betitatik txikitatik gustatzen zaigun, eta espaldi garbi ginen gustatzen zaigula, eta hemen nahi ginura gelditu lan horrekin. Nekazaritza eta abeltzaintza herrian oraindik ere bizirik balin badago, mendietan eta inguruko zelaietan nabarituko da, ezta? Bai, hemen ingurun errandin zuten, jende asko baditu behiak, ardiak, botatzen dituena mendira, eta herri inguruko belaietan, belai askotan ikusten da animali asko. Taberna herriko batek darama edo herritik kanpoko norbaitek? Elgorriakoa, Josierra. Berak eramaten du ostatua, tienda, eta ere bai ostatun gainin badugu ere bai
bueno, apartamento bezala edo beti egoten da, uda guztia dago jendia apartamentu. Zuendako garrantzitsua da herrian zerbitzu minimo hauek edukitzea? Ostatua iruditzen zait herri beterako dela aiz importantea. Astez, udan egoten da beti idekia, neguan astez izten du. Asteburutan, ostilaretan biltzeko, larunbatean ere kafe bat hartu, da gazti biltzeko toki, gazti da dozen, biltzeko toki bakarra erratzen duen da ostatua. Elkartea baduzue? Ez, soziadarik ez dago ez. Ostatu dagoen bitartien ez du inok ere soziadarik nahi. Eta udalari dagokionez, Imanol, nola egiten duzu lan udalean? Zer eramaten duzu zuek? Pues udalin banatu ditugu lanak, direnak bilera asuntu eta hori, saiatzen gara denen artean egiten, eta gero hortik aparte, mendiko lotea, ura, auzolanak, saiatzen gara dena, eskulana dena erraten aldena, eta bilera asunto, saiatzen gara dena denen artean banatzen, eta momentun hori ongi eramaten dugu. Udaletik lan haunitz badago egunerokotasunean, edo nola bizi duzu udaleko partaide bezala? Bolada daude, baina urten lehenbizko urtea, justo COVID asunto horrekin, lehurtza eramaten dugu Urrozko udaletik ere bai, aforo limitatua, jendien protestak, lehenengo urtea nahiko borrokatu izaten bai. Orduan egoerak ere eragin du herriko funtzionamenduan? Bai, gehiena hori, lehurtzako asunto horrekin aforo limitatu barra, ideki dezakegun edo ezin zen ideki, maila garbitu, komuna garbitu, denbora guztien informatu nahi izan dugu ongi, gero salaketarik ez izateko, gauzak ongi egiteko, gehiena hortan, lehurtzako asuntu horrekin eragindu asko, COVID-ak. Eta lehurtzako irabaziak herriarendako izaten dira normalean? Ez, lehurtzarako izaten da diru laguntza bat, langileen jornalak iaia horrekin pagatzen dire, eta gero atetzen den dirukin arreglatzen da bertako inguru guztia, orain komuna daude arreglatzeko, bidia, emaltzen duen bidia asfaltatu, urren urterako du pentsatua adar guztien moztu, gastatzen dugu dena lehurtza edo lehurtza ingurun. Herrian azkeneko urteetan edo ze aldaketa egin dira, frontoiik berritu alda, kaleak berritu dira, zertan gastatu da herriko aurrekontua? Azken aldien uste dut dena gehien parte izan du dela kabale guztik daude kenduta, dena dago subterraneo sartuta, gero bai, frontoiko kanalon guztiak arreglatu ziren, eta importanten hori bai, bazen errota bat, zena herritar guztina, udalak erosizun, eta arreglatu dugu goian izateko toki bat jendik nahi duin berendolak, edo nahi du bain joa klasik ustuta ziberetela ematen, hortarako, arreglatu dugu. Mankomunitateari dagokionez, ze mankomunitatearekin egiten duzue lan? Madrekako mankomunitateekin egoten gara, basura asuntuk, gero egiten dugu bilerak, herri guztien artin erabaki beharko gauzak eta erabakitzeko, eta hola. Gazte bezala, Imanol, herrian gelditzea pentsatua duzu, aukera bat da, edo kanpora joan nahiko zenuke bizitzera? Lana hemen izanik, albaldime da, hemen geldituko gara, momentu hemen konten gaude. Eta gazten artean ere gogo hori ikusten duzu? Nik uste gehienak baiet, batzuk badire ikasi dutenak kanpun, egon dire Iruñin edo Gasteizen, eta horiek bada igual norbait ikusten dutena gehiago kanpun bizitzen hemen baino. Baina gainontzeko gazte gehienak ikusten dut gogukin herrin gelditzeko. Hala ere, etorkizunera begira aurrak eta herrian daudela errango zenuke? Bain, tokatu dara nahi zinarenten bezala bolada bat, urtero baielera 3-4 aur, eta tortzen dire plazara, eta berri badu bertze bizitasun bat, edo ez da iguala pasatu, eta ez egote inor, edo pasatzen zera eta plazan gurasuk aurrakin, eta oain minpin, ongi dago herria. Herri txikia da, baina halako herri txikietan udaletxean egotea lan erresa da? Lan erresa ez da, badakigu, ikusten dugu azken aldi honetan, ez du inok ere sartu nahi udalin, dirurik ez dago, lan desente, baina ez badu herritarrak egiten herriendeko ez du inok inen, eta azken aldi nola ezaten, gure aurretik zauden ere bai labos gazte gu ezala berdin, haiek egin dute 8 urte, tokatutzeko guri, eta horrengoan tokatuko zete bertze batzuri. Orduan, azpimarragarria da, zuen lana ez dela diruaren truk, baizik eta musu truk, ez dela? Bai, kasi bai. Zaten da urtero jornal txiki bat, baina egiten den lan guztien dako ez da deus. Baina,
da hori, da azkenin ez da jornala da, herriendoko lortzen dituzun gauzak, udaletik lortzen dire, eta norbait egin behar du, ez badu berrik ukitzen, hemengo diru laguntzak eta gauza guztiak ekituko dire. Zerbait hobetu beharko bat zenu zure herrian, zer izango litzateke? Bueno, ez dakit, nahiko konforme nago dagoenekin. Orduan, Urrozeko zerbitzurik edo etzen nioke gehituko edo aldatuko? Ez, ikusten dut hemen bizi diren jende kopuruekin, ostatu adibidez, neguan asteburutan bakarrik edekitzen du, baina ez nioke arrango astez edekitzeko, logikoa ez zen inorre egongo eta ez du merezi. Tienda edekitzen du goizero, baina arte ezkin gauza badugu gehiago, frontoia badago, plaza badago, nik uste dut Urroz baten dago ja gehiago eskatzik ez dagoela. Ederki Manol, plazer bat izan da zurekin mintzatzea, mila esker herriko datuak emateagatik eta bertze bat arte. Hale, eskerrik asko zeri. Aio. Eta Martin Marizkurrenarekin elkartu gara, zer moduz, Martin? Bueno, ongi eramarko dugu. Bueno, konta iguzu, Martin, bertakoa zara herrian sortu edo ona etorri zinen bizitzera? Ez, bertan sortua, orain dela 58 urte. Bueno, Iruñean, baina bertan jaiua eta bertan bizi izan dua beti. Eta sekula bizitu altzara herritik kanpo? Sekulan ez. Eta seguraski ez nuke asmatuko ere kanpoa bizitzea. Nolakoa da zuretako Urroz herria? Bueno, Urroz herria herri txiki bat da eta, bueno, piztalen hartakan nahiko ongi eramaten gara eta nahiko lotua gara. Orduan, errango zenuke harreman estuak dituen herri bat dela? Bai, erran daike baietz. Erraten dute herri txiki infernu handi izaten dela, baina kasu honetan Urroz hala da edo ez? Bueno, erran daike baietz ere. Segun eguna. Eguna eta tokiaren arabera eta... Zuk bizi guztien bengaki duzule, herrie haunitz aldatu alda azken urtetan? Bueno, ni oroitzen aitzela ez da asko ere aldatu. Egin ziren, ni txikiteko oroitza pena batzu baitut, eskola eta baziren, eskola eta bota zen, eta egin zuten frontoia. Beti San Miguelenak zaten dire, hemengo jaiak eta beti bustia, eta egin zuten eskola bota eta frontoia, eta, bueno, karrika batzuk ere dena berritu ziren, eta saneamentuk ere bai, eta aldatu da, beti eraikuntza aldetik beti aldatzen ari da. Eskola itxi zutenean, arrazoia zein izan zen, haur gutxiago zaudela edo zentralizazioa eman zela Malerrekan ere? Pentsatzen dut haur gutxi zain zirela, baita ez orduko datuak eta hola, pentsatzen dut hori zain zela, haur gutxi zela eta gero Doneste bera joan ginen dela, hemendikan, autobus aparatu zela bainetik hasita eta hasi ginen Doneste bera. Gaur egun herrien denda bat eta taberna bat daude, lehen bazauden taberna gehiago? Lehen nire oroitzapenean baziren bi taberna, bat oraingoa eta bestia ostatua zena, Garazeni arraten ziotena. Eta dendak ere baziren beste bida, itxi ziren biak eta orain bat ideki dute berria. Eta duela urte haun itxi ziren aipatutuzun ostatu eta denda horiek? Pues ostatuak izan ditu igual 20-25 urte itxi zela eta dendak batek zein ditu pixko gutixo, igual 15 bat urte edo hola. Más o menos, ez dakit seguro, baina. Zu Martin, herrian gelditu zara lanean edo herritik kanpo egiten duzu lan? Ni gelditu naiz herrian, haitu nintzen kanpoan, bolada batean, gero ginen abereak eta begin eta bat batek gelditu bartzun etxean eta egin nuen ikuilu eta oso egitzen dugu, borrokan, bizitzarekin. Eta konta iguzu pixa, zertan datza zure lanak, zer egiten duzu zuek? Gu ditu behiesnetakoak, hemen gehiena ditu muazala, herri honetan, bakarra galditzen da inguruan hola behiesnetako dituna bai, baina ditu behiesnetakoak, eta 60 bat hola izten ditugu, eta horreitzen gara, karrakeiaka, poliki. Eta nekazaritzatik eta abeltzaintzatik bizitzea lan errexal da?
Bueno, lan erresa denetan egin behar da lana, eta, bueno, saiatzen gara, detzen jornal bat, eta, bueno, emazte eta biak aitzen gara, eta seme alabak ere laguntzen dute pixko, eta aitak ere bai, eta denan hartzen, bueno, hor aitzen gara. Prezioak zentzu hortan jeitsi edo igo egin dira azken urteetan? Bueno, prezioak joan den, segu badidu ikulu egineko 20 urte, eta, pues, 20 urteko prezio beran dago esnea, eta aragia zerranik ez, aragiak ez du, aletxeak eta ja, deus ere ez dute balio. Eramten juzte, eta, bueno, bagatzuten apagatu, eta tira, esnea dago igualtzu. Oain dela 20 urte egin zuen oaingo prezio, eta pentsuak doegi, kasi balio du 3 bat gehiago. Orduan, zentzu hortan nekazarien artean nolabaiteko kezka ere baduzue? Bai, ikusten da. Gaztea gutxi dago, herrian utxe bida hasi dire orain, eta, bueno, ez da releborikan. Ez du nahi inokera hitzu, normala den batzala gainere. Lana gerota gehiago egin, eta ez da rendimenturik enatetzen. Zure etxeko gazteenek ideia daukate nekazaritzatik bizitzen segitzeko edo bertze bide batzuk aukeratzea nahiago dute? Bueno, ez dakit, biorokusiko dute, ez dakit. Guk instalazionak egin gintxun eta pena ematen du, instalazioak eta hor gelditzia hortan betera, baina, bueno, beurok aukeratu behar dute, beurok egin behar dute, ezin duzu, espaldin badute nahi, pues... Seme alabak eduki eta herrian gelditzeko esperantza edukiko duzu, ez da? Bai, hori guraso guzina, izaten da darreko. Aldaizken hurbilena gelditu. Eta kasu honetan hemen hori posible ikusten duzu? Bai, pentsatzen du, ez direla, bueno, lanera eta joaten behar kanpo, urrut ez direla honen pentsatzen dut, nahiko gertu gelditxiko direla. Gaztendako etxeak badaude utxik konpontzeko, nola dago zentzu hortan egoera Urrozen zure ustez? Bueno, badire etxe batzuk hutsak, beste batzuk zartua dire, eta, bueno, ez da hola etxe berriek egiteko aukera hondirika, baina, bueno, ez da horren gaizkide iruditzen zain niri. Eta hutsak dauden horiek salgai hartzea kostatzen alda? Bai, eske dire, lehenko zahar hori egiten, eta badakizu hori dire ja pixkot kuadratuak. Ez dute saldu nahi, eta, bueno. Herriko gaztendako izeki saiatuko zate xixatzen pixke bat, ezala? Nahi, benpinen, nahi. Bertan gelditzen badira, bakizu, bete aurro batzuk badira eta bizipotza ematen dio herriari. Bizipotza ematen dio. Urroz herria ez da oso handia, baina gero gaten bagara mendietara eta lurra unitz batu? Bai, eremua nahiko zabala du. Mendia badu puska bat handia eta, bai, nik uste lurra dezente baduen. Eta bisitan etorri nahi duenarendako hemen inguruan ze bide daude edo ze mendi buelta topatu dezakegu? Bai, hemen badituzte urtegi bat badugu, nahiko ezaguna, lehurtza, dena dakiten bezala, Urrozkoa dela, Urrozko eta Labaingoa ere bai. Eta hor badituzte norabide batzuk, markatua daudenak, horbelak markatu zituen, eta badire ez dakit zen badiren, baina badire 3-4 ruta badire markatua daudenak. Eta hauek bizikletan oinez egin daitezke? Batzu bizikletan, bestziak oinez, nik uste bat edo bida bizikletan eta bestziak oinez, beste pare bat benpinen. Bai. Eta etorkizunera begira, zer gustatuko zitzaizun Urrozek edukitzea ez daukanik? Pues bueno, gaztioek geixo animatzeko eta aur batzuk geixago zatera edo igual eskola bat edo, eskola txiki bat, aur eskola txiki bat edo izateko, litzeke gaizki etorriko. Hora, herria pixkat bizitzeko ez dela? Pixko bizitzeko, ez bajatzuen bin gehiago. Ederki Martin, plazera handi bat izan da zurekin mintzatzea, mila esker eta bertze bat arte. Bale, zueri. Herriko dendara hurbildu eta Nekane Zozaiarekin elkartu gara, kaixo Nekane. Kaixo, egunon, ongi eta zu? Arras ongi. Bueno, konta iguzu Nekane, nungoa zara zu, bertakoa zara berez edo ona etorria? Ez, ni bertakoa naiz, hemen jaioa naiz eta hemen gelditu naiz.
eta hemen osatu du nire familia. Eta gaur kontan zu izango zara bisita gidatu egiten digun ez dela? Bai, ala tokatu zait. Bueno, konta iguzu, nora ekarri gaituzu lehenengo geldialdi bezala? Herriko dendara, hau da azkeneko gure zerbitzu berria, konfinamentu garaian hasi zen, eta primera etorri zigun zerbitzu hau, eta herrikundako eta kanpokoentzat izaten alden zerbitzu bat. Espero zenuten denda edeki eta edukitzea edo sorpresa bezala topatu duzue? Bueno, denda eraikia zagon, baina zenek ikun ezinekiko zuten, eta sorpresa pixka bai hartu genuen. Eta berri hona bezala, ez? Justu konfinamentua. Sortu zen egoera zela eta dena irekita, gitzogi. Hemen heldu asko daude herrian bertan, eta konfinamenduak ere ekarriko zituen arazo batzuk ez, erosketak egiterako orduan eta mugitzerako orduan zailtasunak egongo ziren, ezta? Bai, eta gehiago orain jazte moldatu ginen ez, beti ez nauzu karreta eta zaren norbaiten menpen. Eta gero, koronavirusa zela eta sortu zen beldurra ere bai, faktore garrantzitsu izan zela, faktore beldurra sortu zela, primera. Garraioz gain, beldurra egiteko, Herriko komertzioa, ezta? Eta nola izan da 40 aldia zuendako eta koronavirusaren inguruko gestio guzti hau? Bueno, egia errateko hirietan baina hobekigo. Nahiko ongi moldatu gara, etxeak handia ditugu, baitu espazioak ere bai gureak hartan direnak, lasaiago gini gara. Errango zenuke herria pixkat gehiago elkartzeko ere balio izan duela? Anitz. Herria gehiago zauzeko ere bai. Orduan inguruko lekuetara eta agian orain arte joan ez zineten lekuetara joan zarete? Anitz. Eta bai irakusi egia herriko mendietara, herriak ingo ikinbideak egiten, eta ikuste elkartu gara gehiago herrikuk eta herri ezagutu dela gehiago ere bai. Zu ama zara, eta ama bezala zure aurrek nola eraman dute urduri egon aldira hilabete hauetan? Egia errateko ez. Beraiek ez dute askorik nabaritu, eta dugu herrian itxoak, aparte laserria. Laserria diriki gara eta beraiek ez dute zer nabaritu. Haiz uste dago dira. Horren nahiako porretan bezala ez dela? Porretan bezala, eta gaine seme zaharrenak eskola joaten eta berak konten. Gustora. Horren baserren gustora goten da eskola baino ez dela? Gustora do. Askatasuna gehiago eta zongi moldatu gara. Errateko modun ez dire konturatu ere. Igual guk erran diagulako zau koronavirusa arriskua ez dakitzen, baina normal. Dendara ekarri gaituzu eta erranduzun bezala zerbitzu aski ona da. Imaginatzen dut aste guztian zer zabalik dagoena gainera. Bai, goizetan. Goizeko 10:00-tik 12:00 arte. Eta orain bertze xoko batera eramango gaituzu nekane? Bai, bertze ikusten dudan dugun. Ederki, guazen ba. Konta iguzu nekane eta orain nora ekarri gaituzu? Hemen ikusten duzuen eraikin politau, garai batean herriko errota izan zen, baina azkeneko urteetan ez zagoen martxan, eta orduan herriak erabaki zuen herriarentzat zerbait egitea ez. Eta orduan herria konpondu du, eta ora erabilpena unitzeko eremua da. Bai, eta bertan pentsatzen dugu herritar ekintzak egiteko leku bat izaten aldela. Orduan kulturretxe moduko bat izango litzateke? Bai, hori izango zen pixka bat ideia. Eta herrian egiten alduzue eskolaz kanpoko ekintzarik edo halakorik? Ez, bertan ez dugu deus egiten, gauz guztiak egiten dituzte Donesteben. Bai. Baina orain espazio sortu dela planteamenduetako bat hemen egitea litzateke edo etorkizunera begira ikusten duzu gehiago? Ez, planteatu dire adibidez bain, hasi behar dugu yoga ikastaro bat egiten, eta horlako gauzak aterako direla pentsatzen dugu. Orduan alde hortatik ere eskertzeko izango da herrian beste leku bat edukitzea elkartzeko, ezta? Bai, gainen leku goxo bat, herrian badugu frontoi bat, baina bai da eremu bat hotza eta igual beste kirol mota bat egiteko. Baina leku goxo bat eta terpean eta bai guretako eta bai aurrendako eta bai helduentzat ere bai izaten aldela, etekin handia ateratzen aldela uste dugu. Dagoeneko obrak bukatu dira. Bai, oraintxe itzen ari dira, bai. Eta hasteko prest dagoela errangoa edo erran daiteke ez dela? Bai, espero dugu baietz, abez erraten digun udalak, baina uste dugu baietz. Eta errotaren ondoan medikua dago, ez da? Bai, osasun etxe bat badugu baita ere, bai. Konta iguzu nola funtzionatu duen orain arte osasun etxeak? Osasun etxean, astean 2 egunetan etortzen da medikua,
eta beste 2 egunez etortzen da erizain bat, eta goizetan, goizeko ez dakit 11 ordu batetara, ez dakit zehazki ze ordu tegia duten, eta beste zerbitzu bat herriari aitzongi etortzen zaiona. Baina azken aldian martxan ez dagoena, ez da? Bai, azken aldian erratuko da, koronavirusa dela eta zerbitzu moztu zitzaigun, eta espero dugu egoera garbitu ala, zerbitzua berritzen bueltatzea. Zentzu hortan kezka apurren bat nabaritzen da herrian? Bai, pixka bat bai, batez ere helduengan, ez? Haiendako ikaragarri garrantzitsua izango da hemen medikua egotea, Bai, ez da? azkenean hurbilago, eta helduak ez dut badute kotxea norbaiten menpe baldin badaude, laguntza behar dute honeste bera joateko dola, eta hemen bertan ez dire inoren menpe egon behar. Herri txikitan gauz positibo asko daude, baina Haunitz. garraio bidea ez da horietako bat izaten, ez Ez, hori da? da, justo alderdi negatiboa bat, bai. Ona autobusen bat etortzen da Ez. egunero Donezte bera edo eramaten Ez, dituztena? ez. Eta halako baten beharra ikusten alduzu Nekane? Bueno, egia da, zerbitzua beti ongi egoten direla, baina ja, nire beldurra da, edo nik pentsatzen dut, baina arte horrela ohitu gara, gazte hoia badugu karne eta mugitzen gara erraxago, helduendako bai ongi egon nintzen, baina zenbateraino mugituko zen. Azkenean kotxerako ohitura hartuta gero... Argitz barneratu dugu, nik uste 18 urte betetzen dugunerako lehenbiziko gauza karnetateratzea dela. Autonomia hori nahi dugulakoz. Eta zu ama zarela eta aurrak dituzula etxean, lan asko alda aurrekin gora eta bera ibiltzea edo ohituratuak zaudete? Bueno, nire semeak adin txikikoa dira oraindikan eta ez zaizu hortatu, baina bai ezagutzen ditut bizi lagunak eta lagunak bidaia nitze imarra dituztela Donezte bera. Eskolaz kanpoko ekintzak egiteko batek ekintza bestea, buelta nitze bat marra dire. Eta horrek uste duzu herri txikietatik urruntzea ere ekarri duela zuen Baiaran? Bagian izaten alda faktore bat, bai. Gustatuko zitzaizuen herrian bertan eskola txiki bat egotea? Bueno, niri personalki bai, baina ez dakit aurrera aterako zen. Baina bai, niri ditzen zait gauza polita dela, herrian bertan aurrek izugarrizko bizitasuna ematen dute, eta beraiendako izango zen, eskola txiki bat beraiendako bai, polita izango zen. Institutora joaterako orduan, norantza joaten dira? Gehiengo joaten dire Lekarozko institutora. Baina hala ere, laugarren DBH-era arte, bai, Donezteben ikasi dezakete, ez hori daketa? da. Laugarren DBH arte Donezteben eta gero Lekarozera, bai. Eta orain, errotan egon ondotik, bertze xoko bat ere erakutsiko gaitu diguzu? Bai, erakutsiko dizuet bertze bat. Arrasongi, guazen ba. Guazen. Nekane eta azken geldialdira ere iritsi gara ez dela? Iritsi gara, hemen dugu herriko parkea. Duela zenbat eraiki zen parke hau gutxi gora bera? Ez dakiz azkerrateko, baina 6 bat urte? Ez dakiz denbora azkar pasatzen da, baina ez dakiz 6-7 urte dolarrango nuke, ez dakit. Eta aurren gorakada batengatik egin zen parkea edo... Bai, justo urte hauetan badago gorakada nabarmen bat, izaten alda parkea egiteko arrazoietako bat. Pentsatzen du baietz? Nekane kontatu diguzu pixkat herrian ze zerbitzu dauden eta nola funtzionatzen duten, baina konta diguzu pixkat zutaz herrian bertan lan egiten duzu edo herritik kanpo? Herritik kanpo, bai. Herrikoa naiz, herrian jaio nintzen, herrian gelditu naiz, eta baina lan herritik kanpo egiten dut, bai. Eta zaila alda Urrozen bizi eta hemendik kanpo lan egitea? Bai, azkenean kotxe hartu behar duzu, eta lan egiten duzun lekuaren arabera. Egia da, hitz ohitua gaudela kotxera, baina urruti lan egiten baduzu, hori da faktore bat gehiago nekea eragiten dizuna. Azkenean ordu asko kotxean ere bai, asko nekatzen du. Nire kasuan ez da hori, zen lesaka lan egiten dut, nahiko hurbil eta ongi. Baina bai, badago jende honitz Iruña joaten dela egunero, eta pentsatzen dut, beraiendako nekagarria izanen dela. Klima aldetik, hemen elurrak eta euri jasa indartsuak egite ditu? Euria badak hemen zonaldean guztia bezala, bai. Elurra, bai, urtero egiten du zerbait, justo herrian agian ez duen bertze egiten, baina mendik goitia urtegi aldeetara bai desente egiten du, bai. Nekane zure etxean ezagitzen bat anai arreba zaudeten? Gu 3 aizpa gara, bai. Eta 3 gelditu zarete Urrozen bizitzan edo? Ni bakarrik, nire 2 aizpa zaharrenak kanpora joan dira, bai. Zuk hasieratik zenuen argi Urrozen bizi nahi zenuela? Bai, beti gustatu zaitu Urrozan, ez dut beste leku batera imaginatzen, eta bikotearen hemengoa dut, orduan
ez gara asko mugitu ez. Eta- Eta nahi dugu, biek gustatzen zaigu herria eta bai, Argi zenuten herrian ere bai, herrian gelditu nahi genula, bai. zure kintan edo kuadrillan asko gelditu dira herrian edo gehienak kanpora? Gehienak kanpora joan dira, bai, nireko herrian justa, bai, gehienak kanpora, bai. Eta horrek ere atzera bota zizun momenturen batean edo Ez dit esko, ez, azken egiten tortzen dira bikote berriak eta beraiekin harremanatzen zara eta ez zitola zera egiten. eta naiz eta eskola herrian ez egon, guraso elkartean edo elkartzen zarete bertako gurasoak? Ez, ez du guraso elkartik, guraso elkartea dago du eskolak berak, eta gu gurasoak elkartzen gara hemen egunerokotasunean. Baina ohitura duzu zuen artean harremantzeko. Bai, gainera txikitan, hemen ez dugu harremanatzeko leku askorik ere ez. Hemen edo plazan elkartzen gara, bai. Eta etorkizunera begira, nola ikusten duzu Urrozeko egoera? Uste duzu urte luzez bizitza izaten jarraituko duela? Bueno, nik uste bidenetik jarraitzen badugu, baietz. Bai. Gazteago Gaztea gelditzen ari da, bai garai batean ematen du gehiago joaten zirela, eta bai dago itxura hemen gelditzeko, justo tokatzen ari da orain, jende hemen gelditzen ari dela. Eta zuk ere imaginatzu dut zure etorkizunean zure burua hemen ikusten duzula. Ja, eratu betiako, baina ez dakit. Inoiz ez da jakiten ez dela. Ez dakit. Badira, beste leku eta beti eraten zua. Hemen betiko, hemen jaio eta hemen hir, ez dakit. Hori ez dakit. Baina Etxean importako bertze leku batera joatea, momentu batean. Orain ez, gutxiago aur txikiekin aditzen leku erosoa delako, baina denborakin, ez dakit. plazer bat izan da Nekane zurekin mintzatzea, Eskerrik asko eta berdin. eta ikusiko gara, Urrozen ez bada bertze lekuren batean, Vale, bertze bat arte. venga, hain izan. Ikusi duzuen bezala, Nafarroa anitza da eta herriz herri gabiltzan hontan oraindik eta argiago ikusi dezakegu. Gaurko hontan Urrozen egon gara eta bertako herritarrek ederki erakutsi digute zein den herriaren errealitatea. Ikusi duzuen bezala, gazteak herrian gelditzeko gogoz daude eta herriak badu bere xarma eta edertasuna. Plazer bat izan da zuekin herri hau ezagutzea eta herriz herri jarraituko dugu. Bitartean zoriontsu izan eta bertze bat arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.